No, Laurel. Pasa, Carlos. Carlos me está mirando. Orostia, oso. Bean, bebe. Oso ondo egiten ari zara, Papa! Kontu zibili, Kontu zarantzak ditu. Baina apurtu golita hori. Lurra bota duzu, oso horik eta gero pararekin inguratu. Hori, gero pararekin, harri dondo. Zuke leder eukitente, baita? Ba, hori da. Hemendik soberan da, baretak Bota gehiago behin. Ahí, mame, te pasa con el Carranza, eskubirekin, venga! Berdina. Bota lana. Zer lan datu duzu, Zer da? Ereñotza. Tondo, eta hemen? Eta aurre non dago, Artea, bai. Gehiago, porque hau dauka, eskandeloni. Eskerrik asko, eta gozergatik, zori. Nila ez dudan txikia, ja, altu zaita bere ematea. A ver, bien. Guapa, txintxeko. Vale? Ja eraman behar duzu egero, bale? A ver, ez dugu poltsikorik, hemen txapuko dizu badauzkada? Hemen, a ver, oien. Zema jarri dudan. Denek egin duzu ez? Bai. Zapaldu, oso ondo. Oso kontuz David. Pizka bat, aiko li zapaltzea. Erraieko zapaldu gogor. Kontu zuaitzarekin. Taldeko batek eraman behar du putzua, bale, Bai. Hori, kuboa, Bai. Kontu zaieko. A ver, kontu zuaitzarekin. Kontu? Zapaldu gehiago. Bai. A ver, honekin, venga. Hemen daukazue asko, begiratu. Aber, ana egin piztatzen bat lekua, eta hau dago begiratu, bota. Txiki egin eta bota. Berak. Hori, oso ondo, nando. Eta gero apurtu. Jarraitu, sigue. Bai, baina bota dezakezu, Baina Paul, egin zuloa barriro. Hemendik jaketuta daukagu lorra, ketuta dagoena bota. Hau nor bota du?
Zu hemen daude. Bai, hor dago. Igual ikusten bada eta hartzen dugu. A ver, kontuz. Halo. Lizarra. Itu, haundi hori ere lizar bat da. Hor, haundiena. Robert. A ver, no joango da beste mila. Aurrean edo. Egin horrela zapatarekin dut eta sartu pizka bat. Oso ondo, venga, oso ondo. Venga, oso ondo. Kontuz, jarraian dago hemen eta patzi bebai, Ah, vale, pues vale, Venga, bajar y Venga, bota uno, Jone. Ala, eta kartela non dago kartela? A ver, jarri kartela. Amaitu duzue. Ahí, sartu mesedez, talde bat. Va. Hemen daude. Estamos bien, Oso ondo, eskerrik asko. Saioa, eraman ere zentzia. Ara, guztia. Esarte hemen eman esku. Alen, eskatutu inori biltegiko gitza eta ekarri aitzur bat. Bale? Bai, eskatutu inori biltegiko gitza eta aitzur bat ekarri. Ara, joan behar zarete, bi. Bizpairu bat zarete eta kartzen duzu. Gero. Eta zuaitza, tende mantendu, bale? Beste batzuk, batzen zarete, lurraren bi eta kartzen duzu eta nahian, gero, inguruan dagoen lurra ere, gero, kurbila joan, kontoira, eta gure eskarri, eta gure estatu zuai, bale? Eta gero, inguruan, atzean, aurrean edo atzean, bai, gero artean egin behar zuen. Tatxan, banan, bai, ez daukagu aitzurri, jende asko gaudelako, leku gutxitan, orduan egingo duzue eskuz, eta talde bakoitzan erreminta txiki bat izango duzue, lurra mugizteko, bale, gero garbitu dituzue. Bai, venga, nahi duzuenean, bai, gauta hori, bai, Cartela.
Vale. A ver, zuek sartu zuloan. Venga, Lain, sartu zuloan. Euskera. Venga, zu sartu. Venga. Eta orain, bi etortzen dena, eta... A ver, Araia, zuek sartuko... zuek lurraren bila joan zarete, ezta? Ba, zuek sartu, zuek bota. Vale. Venga, Tindra. Alba, ponla al revés, para que no te molestes. Eta oroitzen... No, mira. Ponela Bai, esan, oier. Gero sartu.